Kaixo, gu debatxe biko ikasleak gara. Eta gaur, kokodriloa oe azpiaren buktrairra aurkeztuko dizuegu. Aurrera! Jotajotak bakarri bizitzen den mutiko bat da. Mutiko hau arazo bat dauka. Bere oearen azpian kokodriloak ikusten ditu. Eta bera bakarrik ikusi ditzake kokodrilo hauek. Berak maitatzen duen neskatza oso jatorra da, eta egun batean biok batera elkartzen dira. JJren arazoak hitz egiteko, eta JJren arazoak hitz egiten daudenean, bat batean, helenak esaten dio,